Askotan hitz egiten dugu poliziaz, normalean gaurkotasunaren edo polemiken beroan horrela gertatu zaigu azken egun hauetan ertzentzaren gizaskubideen urraketez edo altsasuko gerta erez egin dugunean. EH Bilduk hitz egin nahi du eh, poliziaz, hitz egin nahi du segurtasun ereduaz, hitz egin nahi du era patxatxu batean, E, itzegin nahi du gai honen e, zabalera eta sakonera guztian, pentsatzen dugulako beharrezkoa dala e, gai honeta egitea ardura ikuspegi batetik. Horretarako jardunaldi batzuk antolatu ditugu Donostian, Azarbako eta Bost eta Ogeta Zeian, e, segurtasun eredua egiteko. Lagunduko digute lan horretan e, nazioarteko hainbat adituk, euren herrietan, E, poliziaren transformazio e, prozesuetan parte hartu dutenak. Galdera bat egin behar diogu gure buruari, zergatik herri honetan, hogei mila efektibo polizial dauzkagu, Europako ratio edo Europako estadistikek aholkatzen digutenean 6 mila inguru eukitzea. Zergatik da galdera, baina baita ere nola egiten dugu iraganeko eredu batetik etorkizunerako eredu batean transizioa egiteko. Horretaz hitz egingo dugu arduragatik eh, enfrentatzen dugu eztabai eh, da hau eta edozein pertsona inolako interesa daukana ongi etorria izango da EH bilduren jardunaldi hauetan.